Zuloa da Debako Tene Mujika bekari esker idatzi dudan liburu bat. Beka historia hurbila aztertzeko izaten da. Eta orduan ni saiatu naiz, nolabait, historia hurbila artearen bitartez aztertzen. Egin dudana da 23 artelan aukeratu eta artelan bakoitzarekin kapitulu bat idatzi, nolabait, gure historia hurbilean izan diren gertaera, joera, aldaketa eta abarrei buruz idatziz ez. Batzuetan neure bizitzarekin lotuz eta beste batzuetan azterketa estetikoago bat eginez, beti ere historia edukita zeru muga bezala. Eta pixkat hori da zuloa. Aukeratu ditut gustatzen zaizkidan artelan asko, beste batzuk zaizkidan hainbeste gustatzen, baina uste nuenak sartu egin behar nituela. Eta horiekin osatu dut liburua, nolabait. Artista garaikideak dira gehienak, lehenagoko belaunaldikoren bat edo beste ere sartu dut, Maule Arias, Zumeta ere bai, baina gerokoak dira gehienak. Tziarro Kariz, Asier Mendizabal, Ibon Aranberri eta beste asko. Eta pixkat, horien lanaren bitartez saiatu naiz aztertzen azken urte askotako, baina azken urteetako Euskal Herriko gizarte, nolabait.